Martxoak 3 osteguna gure Kaiola elkartean eta astear dauden Amalur jardunaldiak 2016 edizioa. Hasten gea Kepa Zerorekin eta Joseba Mercader, un lujazo. Surfa niretzat da naturarekin erlazio bat izateko modu bat, baina baita ere bidaiatzeko eta bidean kulturak eta gizarteak ezagutzeko modu bat, ez? Gauza da, olatu horiek bilatzearen bidean, azkenean bidea egiten duzu, ez? Orduan, objektiboa da olatuak hartzea, baina berez doa herriak ezagutzea eta bidai guztia, ez? Aholku moduan, batez ere, unibertso berri batera zoazenean, batez ere jakin ondo zer egin behar duzun eta batez ere zer egin ez behar duzun, ez? Eta ate txikitik sartuta eta errespetu sartuta, beti lagun bat aurkituko duzu, ez? Niretzat hori da, giltza, ez? Bidaiatzeko. Surfean, nire objektiboa esan dudan moduan olatuak hartzea da, ez? Baina bai bidaian eta bai bizitzan objektibo klaro bat izan da eta gauzak zer nahi duzuen argi izan da, ez da garrantzitsua objektibo hori lortzea, baizik eta objektibo horretara eramaten dizkizun zailtasunak eta bidea lagunak, giza aspektu hori da niretzat garrantzitsuena, bai bidaian baina baita bizitzan ere. Surfak daukana da olatu eta ozeano bakoitzean, itsaso bakoitzean, olatuaren indarra guztiz desberdina dela, ez? Orduan, leku guztietan dago sekretu bat eta horrek emate dizu bidaiatzeko gogoak, ez? Niretzat izan da bidaiatzea eta leku guzti hauek ezagutzea kirolaren aktibitatea beste dimentsio batetara eramatea izaki bat bezala, ez? Ni azkenean saiatu naizena transmititzen da niretzat maite dudala surfa dela, ez? Baina bakoitzak bere eremuan amets batzuk dituela, ez? Eta azkenean hemen de paso gaudela eta bidai honetan behintzat batek saiatzea egiten gustatzen zaiona eta ni hortan nabil, ez? Niretzat surfa da gehien gustatzen zaidana eta behitu horretaz bizi naiz, hori da azkenean niri gehien gustatzen zaidana. Surfean hasten den gazte batentzat esango nioke uretara sartzea eta gauza dela ondo pasatzea, ez? Harreman hori izatea naturarekin eta ondo pasatzea eta leku desberdinak ezagutzeko aukera ematen dizula, ez? Orduan, sinpleki surfa da deslizatzeko eta ondo pasatzeko naturarekin. Zure honenean ez zaudenean, desiratzen iragan dadineuna. Entzun nahi zenuke mundua biltzen duen oihartzuna. Mundua biltzen duen oihartzunak den guzia edertzen du. Bakoitzak bere errealitatera amolatu ezake bere amets bat, igual ez hau, ez, nik egiten duanean, baina bakoitzak berea dauka eta errealitate bat da amets horiek bihurtu gauzatu daitezkera.